Adibidez orain abenduan antolatuta daukagu udalaren laguntzarekin, badatoz bi islari oso garrantzitsuak, azkenean Telmo Lazkano eta Maitane Ormazabal, adituak dira gai honetan bixak, eta abenduak 2, 3, 9 eta 10 Koliseuan guztiz doainik, izena eman da bakarrik, azkenean edozeinek parte hartzeko eta kontzientzia sustatzeko, ulertzeko zein den egoera, ze gauza gertatzen ari dian, ze erronka dakagu zen, ze irtenbide aukerak ditugun gauza guzti hauen aurrian, izan lehike aukera politxa, gutxien esentzun. Nik uste dut guztia dela berria den ondako. Eta gu guraz moduan aurkitu gara momentu baten, nundi jo, ez? Eta formakuntza guzti hauek eta Altxaburua Gipuzkoa talde barruan egoteak ematen dizkigu baliabideak. Eta Altxaburua Ibarreti nahi duguna da baliabide eta informazio guzti hori herriakin elkarbanatu. Gurasua gara, gu ez gara adituak ez ezer. Nahi duguna da humiltasun guztizaz lagundu, alik eta familia gehixeneri. Guk urtarrian jarri genuen martxan hau, eta gure etxe propiotan ikusten dugu hobekuntzak izan ditugula, edo bintzat gure buruari reflexio batzuk ditugu, oinarte ez genitxunak eitzen. Orduan, gu lortu duguna guretzako segaitxik ez beste familia batzuk ere lortu ahal izatea. Instagramen kontu bat dakagu, eta hor joaten gara igotzen notiziak, edo gauza interesgarriak, dokumentuak eta holan, azken sare sozial bat erabiltzen dugu. Baina espero dugu sare soziala ondo erabiltzen, ezta? Azkenean garrantzitsuena da erabilera. Tresna hauen gauzak mugikorra azkenean esaten digute, mugikorra gauza txarra da? Mugikorra marabila bada. Ezin duzu esan hori, bere erabilera ez da egokia. Gure 3 helburu nagusitan da atzeratzea esan deuna. Azkenen 12-10 urteko haur bat ez dau prest, biologikoki ez daukaldutasun hori. Ura hartzen daunen, erabilera egoki bat ematea. Zuk kotxia ez ezazulako gidatzen 12 urteko gazte bateri. Orduan, lehengoz ikasi dabe, ikasten dabe, edukazio bial izaten dana. Gero, etxen dabe teoriko bat, gero praktiko bat, eta gero da tarte bat eliakin, eta gero gidatzen dozu 18 urtetik aurrera. Holak oso zer izan biako zen. Azkenean mugikorra ikusten dugu harrak, joaten gara erakusten. Hau holan funtzionatzen dau, gauza hauek dauz, gauza hauek onak dauz, bera erzeken, teoria antzeko bat, gure parte izatea, askotan ematen dugu holan da segi, eta gu bere parte izatea, eta gero batean, heldu da momentua mugikorra aukitzeko. Zer iruditzen jatzu, zelan ingo dugu? Igual da holako zeo zer. Nik uste dut eta asko kusten dugu. Nik uste dut garbi utzi nahi deuna edo ez dala, mugikorrik ez, mugikorra ez. Talde hauen helburue da hori, erabilpelea egoki bat eman.